Arimen gaua. Azaroan, Domu Santu eta Arimen eguna ospatzen doguz, hilaren batean eta bian urrenez urren. Ohituraz, etxeko hildakoak gogoratzeko eta garbitokian dagozan Arimen alde otoitz egiteko egunak dira. Baina ohitura zaharrak galduaz doaz, eta heriotzea bizitzaren ataria daneko kristau sinizkera sakona ahaztu egidaukagu, batez be gazte eta umeen artean, eta indartzu egidatu horrostera Halloween jai atzerritarra. Denpora laburrean gorakada itzela egin dau. Halloweenen jatorria, Zeltek uda amaieran ospatzen eben Samhain izeneko jaian bilatu behar da, urte barriari harrera pozgarria egiteko. Handi gerora, 19. mendean, Irlandarrek Ipar Ameriketara eroan eben, eta harrezkero mundu osoan zabaldu da lau haizeetara. Gaur egun, jai horrek ez dauka erlijioarekin zerikusi handirik, eta batez be, kokomarro jantzi eta bildurra eragiteko edota gozokiak eta izkirimiriak eskatzeko erabiltzen da. Halloweeneko ikur nagusia danok ezagutzen dugun kalabazaburua da. Baina atzerrian ez eze, Euskal Herrian be, sasoi honetan, ohikoa izan da gauez jentea ikaratzeko kalabazaburuak sasi artean eta bide bazterretan ipintea. Horretarako, kalabazea soloan batu, barrutik ustu eta azalean begiak eta ahoa atera behar izaten jakoz. Gero, kandelea biztu eta barruan sartzen jako, itxura bildurgarria emoteko. Gure lekukoek badaukie honen entzutea, naizta eurek ezagutu ez. Hola, egite ziren, kandela barruen imini, papel gorriek imini, jende ikatuteko. Eta non iminten ziren horrek alabazo? Kaminuzkin ditan dolan, zorgin eta zola da. Nik hori entzutia bai badekot baina, esetu ez duten ez. Hori izaten zebien neska gaztiak edo pastaran zin lekuti edo handimit neulea bildurre emoteko olango gauzek. Zamudion, 2017ko urriaren 31an, Arimen gaua ospatu zan. Jai horrek helburu bikotxa eukan. Alde batetik, Domu Santuko ohitura zaharrak eta Halloween eguneko barriak alkar lotzea. Eta bestetik, bizimodu jasangarriagoa lortzea. Inguruak txukun zaindurik, hondakinak eta zaborrak egoki batzen eta berrerabiltzen ikasteko. Arimen gauerako prestakuntza lanak aurreko egunetan hasi ebezan. Zeregin ugari egoan, eta zamudioztarrek gogo honez erantzun eben egin beharrekoei ekiteko, bai umeek, gazteek zein helduek. Lehenengo ta behin, eskola umeek kalekiran erabiliko ziran kandelak egin ebezan, etxeko olio zaharragaz eta udaletxean banatutako osagaiekaz. Horrez gainera, mozorro erakustaldiaren ostean, herritarren artean, bizkotxoak eta mermeladak banatu ziran, danak kalabazaz eginak. Kalabazak ustu bai, baina mamina bota ez. Bai usain gozoa. Bizitzaren eta heriotzaren mugan, Arimen gaua, lehengoa eta gaurkoa,
hemengoa eta kanpokoa, Zamudio Starrona, geurea.